Eta zandu ginen berako parkinea, eta ja Maria Urdinako ez okoen jadana montaute. Kriston ambiente politie, eta jende gehiago ere, batzuk ezagunek, batzuk arpegiz, beste batzuk ez nitunak ezautzen, eta danak hori pres eta goz etapa hori itxiko. Abantau ginen, bere bideo grabauta gero, abantau ginen. Barren da, azkenen gogune. Beratik Hondarri bire. Beratik erten orduko, bidez nahaztu, eta pare bat kilometro gehiago inber. Baina zer da hori, 8 ditun batentzat. Alare, bideo oso negualdi ona, bista oso jarrai, eta konpainiz ere ezin obio gue. Hori bili ginela, Maria Urdinako karabanakin, katxondeun, zein lehenua alau, zein ez, esan behar ia denetan gineako alau ginena lehenuo. Maria Urdinan furgonetik uste benunin berriz, musikikin batea, oioi purdizea, eta doble motibaizio bukaeraino segitzeko. Oso ambiente harrinen gino zen, nik egiz ezan, nire errexena eta gexena disfruta dituten eta 10 kilometro ezin dela hola mendixen. Gero bai, endarako urte egixen, lapurriturin da ordana, goa jatzeako, orta den Maria Urdinakoek musik ipinitie, kriston txalu gero jotzen eta animatzen denbora guztixen da, kristona izan zen. Ni musik kantu ipintzen bakoitzen furgonetin atzetik guzela, hori, gore etortzen ditzen, mundiala zen. Eta alaba hor, abitaiamentu eta balainde, egitxe ginen Irunean. Irunen kalie ematezun geuretzako perostauta zehola, trafikontzago itxita zehon, eta bideo zua geuretzat gendula, 8 lagunek hartuta, pasauen duen Irun osoa, eta gero, Hondarri bidean abantau ginen, eta han presaga ginela, gehiagi, azkarregi aleie. Eta denbori inbertzala. Denbori nunen gogu, taberna baten nunen gogu. Taberna baten trago hartu, eta berriz aurrea, pasau gendun Hondarri bi. Eta Hondarri bira jau ginen. Eta Hondarri bira jau ginen nien, urena inbertzemen imaketa Julianek, eta puertoa jo ginen, eta egize da oso momentu kigarrixi zentzala, bai, hor ikusi zen, 3 egunetan hauetan pasaitxo bela, momentu gunak eta txarrake bai, eta uste orduntxe zoltaziko bela, momentu askotan eman deben estres dana. Danok ziro unkitute hon ginen, eta handik oinez iso ginen faro. Zeru kolorez, itxasoari begira, begietan distira, eskuetan kilimak denok batera, olatu gainean igerian goaz, ametsak eraikiz bihotza balik, zure ondar. Eta hortiken, faroa, farun bainekin, nola egongo zin, familiarrak, lagunek, eta leku polit hortan, eman zitzaion bukaera ez, proiektu honi.
hane oso unki garrasi zen, bai. Txapela jantzi zioen imai, Juliani detaile eman zioen jokon indeko erropakin, eta nik ustet ikirarrizko emozio festi izin zala, dana. Bakarrik joan da bizkorzo asmainak, urrun iristeko lagunak behar, handita txikiak zatozte denak, marea urdina denok baikara. Plazer handi bat izen da niretzat, ibilbide luze honen parte txiki bat izetia, eta hiri Imanol, zorionak, Eskerrak ematie, Juliani eta Imanoli, aukeri mandiulako hau dana bizitzeko, eta beste behin, hori kristona indela. Lehenengo gauza nahiko nukeen eskerrak eman Marea Urdina, Julian eta Imanoli. Aukera eman didate erronka honetan parte hartzea. Momentu bizi ditugunak bi egun hauetan izan den nire bihotzean betirako eramango ditut. Eta proiektu bukau egin da, ez? Eta nik uste balio izango zula, jendie pixket sensibilizatzeko, ez? Eta asmortan egin da gogoz nola dan. Esan behar Marea Urdina proiektu bukau egin dela, baina Marea Urdinak aurra segigula. Orduan talde horrek, nik uste lanean, ontxarte bezalaxe segigo jola. eta askotan esan degen bezala, deno gara urdin. Eta Imanol esaten duen bezala, hau pasoek denak era urdin. Osea, hau pasuek, dano gara urdin. Beti aurrea eta animo asko azokin, dano gara urdin. Aupa zuen eta... Deno gara urdin!